Bueno, galderak buru nahi, eta horrein dela 6 urte honetzen ikastolan, ikastintxindatik. Eta beno, beti musikako klaseak izan ditugu ikastolan, eta beno, eta niri musika oso interesgarriak dituzte iran, hasiera batean. Eta beno, eta pixkanaka, garantzi handia joaten hartu zen nire bizitzan. Eta, bukatu nuen DBHM-en, eta joan nintzen eginako kontserbatorioa. Hor pasan dituen 6 urte, erdi maila egiten, eta erabaki nuen nire bizitza musika zela, eta musika jarraitu behar nuela, eta beraz egin nuen lehiaketa bat Ginebran sartzeko, Ginebrako kontserbatorioan, eta operatu ziaten, eta esan nuen, osoko era ona izango zela niretzat pertsonalki eta musikari bezala hobetzeko, eta joatera erabaki nuen, eta baratzen batzat 4 urte, han Ginebran ikasten egin dut karrera, eta nazio egin naiz master bat egiten, 2 urte irango duela, eta hori guziko dut ezagitu nahi itzuliko nahi zen, edo orkesta batean sartuko nahi zen, ezagit zutera da jorenik. Bueno, horten master bat ikasi dut, berizena master jan interpretazioen espezialize, orientazioen soliz, zean master bat da, orientazio espezifiko batekin, solista izateko, solista ez da modura jotzeko, eta orkesten aurrean jotzeko, kontzertuak emateko. Kontserbatorioko master exigenteena da, ze egiten dira kontserbatorio guztian, instrumentari gauden guztiekin egiten da lehiaketa bat, eta hamaika jokatzen dituzte, masterrak egiteko, eta izan nuen zortea sartzeko, eta hori egingo dut, bi urte egongo naiz master hori egiten, eta bukatzerakoan hori permiti horrekin orkesta hon batean sartzeko aukera izango dut, ze oso master hona da, eta nire instrumentu principala txirula da, pianoa ikasi dut, baina niretzat gustoko dudan gileena da txirula jotzea, hasi naiz ere direkzioa egiten, baina lan niretzat nire pasioa txirula jotzea da, eta espero dut horrekin bizitza hon bat egitea. Ikasi duena erabili izanak dut, batez ere izkuntza moduan, ze Suitzan frantxesa, nire zonaldean frantxesa hitz egiten da, eta menoritzen nahiz badurarekin bizpairu urte egin dutela frantxesa, eta oso erabiko horrek izan dira. Eta zorte izan dut, ere ingeleseko klasekin, pixkanaka, ere ingelesa erabiltzen dut, ze Ginebrako kontserbatorioan ingeles asko daude eta amerikar asko, eta ere ingelesa bada izkuntza normal bat hitz egiteko. Eta nahi egutzen goduke, hobeto aprobetsatu izanak klasea, ze egin zen oso ikasle hona, baina gutxinez ikasi duena erabekorra izan da. Hasiera batean uste nuen, euskara galduko nuela lan Ginebra, ze ez nuen uste euskara hitz egin ahal izango nuenik. Baina iritsi nintzenean, sorpresa onak hartu nituen, ze adibidez, bi euskal taberna, trinkere bat ere, pilotara jotzeko, eta ezin dut ez dut izan harreman askorik hemen Iruñeko euskaldunekin, ze ez zaude. Hitz egin ahal izan dut iparraldeko jendearekin, hasiera batean beraik ere joan ziren Ginebrara, eta nire arazo bere izan zuten, ze nik uste dut beraik edo egiziren horren dela 40 urte gutxi gora beren migrazioarekin, ez zaudela euskaldun askorik, baina ikusten nahi dut gero zeta interes asko dagoela euskaldun kulturaren artean, batez ere txalapartaren onduan, ze perkusioa oso instrumentu garrantzitsua da kontserbatorioan, eta hitz egin izan dute ikasle eta irakasle batzukin, eta egin dute txalaparta kurtsoak hasi dira ematen, eta nik uste dute oso esperientzia ona haientzat dela, eta ez dira euskalduna, eta ikusten dudala ez badirela jendeak euskalduna izanik, euskal kultura, euskaldun kultura interesgarria dutzen zaiela. Batez ere ikusi dut hori nire
auzokidekin, ze, bueno, ba, erabate, normalan kamisetak hemen guardira, da, gaztetxekoak, edo ikastolakoak, edo ezakit, eta beno, eta beti galdetzen didate, zer esan nahi duen, niri kamisetan jartzen duen gauzak, edo erraten didate euskaraz hitz egiteko, pixkate ikasteko, eta kaixo agur gutxienez, baina bero ikusten dut interes asko dutela, eta hori asko ukitu zidan. Eta beno, ere, ba, txirularekin ere, ba, izan dut okazioa ba, nire irakaslearekin, euskal musikara matekoan, ze, bueno, musikari bezala, ba, dutzen kulturetako musika interesatzen zaigu, eta okazioa izan ditut, ba, han musikamako musikara matekoan. Ba, nire, ba, nintzen oso ikasle honan egin, bi hurri samarra nintzen, nik uste nuen ezet, baina, no? Baina, bai. Eta beno, jendeak ez zuten uste karrera bat egingo nuela, nik ez da ere, nik ez egingo nuen. Eta beno, eta musika bat topatu nuen nire bizitza, eta aukera oso hona izan da, ba, bizitza aurrera ateratzeko. Ez nuen uste ba, Ginebran bukatuko nintzela, eta mundutik bediatuko nuela, ikasloaren duenean, baina beno, ba, pixkanaka, ba, zerbait egiten ari naiz. Nafarroan ez munduz mundu, Degenef, Abuzer.